Adolfo Suarezen eriotzak gaurkotasuna eman dio transizio izenarekin saldu ziguten terminoari. Frankismotik demokraziarako bide eredu garria, egunotan Suarez goraipatzen duten entzat. Botere faktikoen neurri da eginiko erreforma Euskal Herriaren entzat. Hortik sortu eta inposatu zen eredu politiko-instituzionala krisian dago gaur, krisi sakonean. Askok gogoratuko duzue kafe para todos ospetsua. Euskal Herriaren eta paisos katalanzen aldarrikapen nazional eta demokratikoak urtzeko sortutako eredua. Azukreko eskorrak balira bezala. Esan dezagun argi eta garbi, eredu hori agortu badago. Autonomien estatuaren mugak eta helburuak agerian daude. Estatu eredua krisian herrientzat etorkizunik gabeko eredua da. Baina Espainiarra ez da eredu posible bakarra, ez hori Eskoziak Londresekin adostu zuen akordioa. Deno dakigu ordea, Madrilek duen jarrera Kataluniarekin edo gurekin. Zertaz gara, beraz, kultura demokratikoaz. Eta Estatu Espainoleko agintariek eta elite politikoek ez dute kultura hori behar bezala garatu. Aldarrikapen demokratikoei emandako erantzunak erakusten duen moduan. Ukazioa eta imposizioa, ez ordea demokrazia. Horren adibide da, atzo emaniko erantzuna, atzo auzitegi konstituzional Espainiarrak, Kataluniako parlamentari emaniko erantzuna. Horixe da gure ustez, trantzizioaren ispiritua. Herriei, utza, Itza, ukatzen jarraitzea. Baina, konstituzionalak esan dezala nahi duena, herriek erabakitzen dute. Europak iroltza demokratikoa behar du, baita estatu espainolak ere. Benetako demokrazia, ordea, Madrilgo kaleetan, egunotan, entzun berri den bezala. Baina, baten faltan biditugu gok, eta estatu frantzesa ere eseskoan dago. Izkuntz eskubidei ez, lurrat lelkargoari ez, hori da Parisek beti duen erantzuna. Baina Eskoziak, esan bezala, edo Kebekek, edo beste herri batzuek, erakutsi digute beste eredu batzuk posible direla, demokratikoagoak. Alegia, erabakitzeko eskubideaz ari garenean, ez garela eskubide virtual bat sari, ez da mamu bat edo itxaso galduan, eh, aspaldi galduzen kimera bat. Erabatu onartua dago nazioartean, Borondate politikoa eta kultura demokratikoa baldin badaude, jakina, hor dago koska. Gauzako horrela, erabat logikoa da dagokigun erabakitze eskubidaren defentsa nazioartean ere egitea. Herrien erabakitze eskubidaren aldeko bozgorailoa izan nahi dugu beraz Europan. Euskal Herria izan ere eskubiden subjektua da. Nazioarteko deklarazio eta itunek ere herriei aitortzen diete izaera hori. Baina ez izaera bakarrik. Baita horri forma propioa emateko eskubidea ere. Hau da, geroa kanpoko eskuzartzerik eta baldintzari gabe erabakitzeko eskubidea. Hizkuntza, kultura, gure arteko harremanak, nortasuna eta kolektibitate bezala garatzeko borondatea dira laburbilduta bilduta Gure izaeraren oinarriak herri bezala. Izaera horri forma ematea gure esku dago. Euskal Herriko herritar guztiei dagokia. Herritar guztiei e, bakarrik dagokia. Eta ez beste inori, ordezkaritza ordezkari, ordezkari demokratikoak ereduak, guk aukeratzen ditugun eta erabakitzen ditugun ereduak, zin lurralde ezberdinen arteko egituraketak erabakitzea eta artikulatzea. Eta etxeko izaerari egiturak eta propioa emateko eskubidea baldin badugu, baita kanpora begira ere izan nahi ditugun harremanak finkatzeko. Estatuekin zein erakunde internazionalekin. Dagozki dugun eskubideekin, eta baita jakina bete ere. Nazioarteko harremanak errespetuan eta elkartasunean oinarrituz. Guzti hori aldarrikatzeko, asteburu honetan Erabakitze Eskubidaren alde Bruselan Europare Herritarren Nazioarteko Batzordeak deituta burutuko den mobilizazioan eta herrien eskubide nazioarteko zarearen biltzarrean izango naiz EH bildu ordezkatuz. Bueno, er